Hauetako egun batean, Karrantzara joan behar nuen Joseba bisitatzera, baino gaurkoan, bera etorriko da onera nirekin kozinatzera. Bai! Joseba Edesak eta bere bikoteak Mutur Beltz izeneko proiektua dute martxan Karrantzan. Aurreko programa batean gainetik ezagutu genuen proiektua. Gaur sakontasunean ezagutuko dugu kozinatzen dugun bitartean. Soja bolak eta endibiak labean prestatuko ditugu elkarrekin. Gallipan Venezuelako herriska bat da. Baita Azkoitiako jatetxe baten izena ere. Jatetxeko arduradunak 4 dira. Laurak venezuelarrak eta hango eta hemengo sukaldaritzak uztartzen dituzte jatetxean. Gaur arkume erregozia prestatuko digute. Postrearen bila Leaburura joango gara. Mahalakoek esneki asko eta oso onak egiten dituzte. Zaila izango da bat aukeratzea. Xavier eta Luisari utziko aldiegu aukeraketaren ardura. Uste dut gaurko saiorako arroz esnea eskainiko digutela. Adi lagunok, kontu mordo batekin etorriko da Joseba, guri kontatzeko. Jak? Kaixo lagunak, eguerdion, haupa Joseba, haupa tokai ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Historias abokados en ezautu nian, ze musiak proiektua, ikusia txaketak dotore garrikela gaur, Ikusten aurrea doa, proiektua. Ona, aurrea eta txukun eta garri, Bueno, saiatzen gara. Guantxe garatuko jaudana eta guantxe jakingo jau zeetan aia izen. Bueno, lagunak, elkarrekin ingo deu, ikusiko zue, soja bolatxo batzuk, haragi bola batzuk bezala izango bazia bezala, baina soja testurizatuakin. Eta erabiliko jau, endibia batzuk, lagungarri bezala labian ingoitugula, ingoitugu tomate, geresi tomate batzuk konfitatuta, eta saltza bat ingo jau gaztana, endibia gainetik botako zeuna labetik ateatzitu nunean, eta horretako, behitu, hemen dazkau euskal gaztak. Eta euskal gazta hauek, 6 mota daude eta hemen batzuk daude. Erabiliko dugu gazta urdin hau kasu hontan. Eta gazta hauek dia Eusko Label esniakin indakuak, kalitate handikoak, testura desberdinetakoak topatuko ditugu, eta balio due bai sukaldatzeko eta bai horrelaxe jateko. Adi lagunak, errez eta bikaina, eta gonbidatu paregabea dauta. Adi. Bueno, lagunak, hementxe gaude, martxan jarriko gea, Joseba eta Bilok, toka jo, ondo ibiliko baituk, Bueno, ikusiko, garatu ingoia momentu baten hemen errezeta, bale? Beizak, soja testurizatua, hau bakizue, dala haragi gisa erabiltzeu, vegetarianuak eta hola, eta erdibez boloñesa batiteko tomatia balin bakazu, eta gaina tomate nahiko urtsua dago, eta hau botatzezu, tomatia loditzen da, eta hau haragi bezala gelditzea testura hauian. Eta orduan gaurko haragi bolak honekin ingoitugu. Eta zein godeu, hemen dakau barazki salda, botako jo bertara, eta utziko deu denboratxo bat ura hartu dezala. Bueno, ura, kasu honetan salda. Eta gero hemen dakau, hogi mamila, ingo diu soja bota, eta horrek samurtasun hartuko, eta bertara botako dugu. Bai baratzuria, bai hogia, eta bai soja. Eta horrekin, gero ingo ditugu, bolatxuak, irinetik pasa, eta irinetik pasa eta gero, prejitu ingo ditugu. Irinean ikusiko zu, nahiko biguina gelditzen dira. Orduan, irinean, buelta batxo bat emango jau, irinetan utziko ditugu, eta gero beste bueltatxo bat emango jau. Piskat konsistentzia eukitzeko kanpotikan, bale? Eta gero, hau laguntzeko, ingo ditugu endibi hauek egosi eta gero erditikan moztu, gurin pixka jarriko jau bakoitza gainean, eta labian bukatuko ditugu egiten. Eta labian bukatuta gero, behitu emendakagun gaztakin, ingo deu, gaztan krematxo bat. Eta hemen dazkagun geresi tomatekin, ingo ditugu zuritu, eta gero konfitatu. Hau da, nola, pizza ize botatzezako pizzai. Oregano. Oreganoa, ez daitekela etortzen gura, oreganoa, eta eskaila botako jau, konfitatzeko bertan, bale? Bueno, Semu, zukaldian engatzekik gaina bila izela, Bueno, saiatzen gara. Jo, saiatzen, baserriko zukaldea, guia zukalde modernoa galduta daukagu. A ber, egia esan, gugre jatetxeen, bai
moderno iten deu, telebistan nola ez, baina etxene guk etxeku egiten deu, Baina, bueno, igandetan, egun berezitan pixka gora etorri behar da, ezta? Hori da. Venga, gaur egorra etorriko gea. Bueno, Joseba, zerrekin lagunduko diak. Beizak, eresia hauek zuritzeko, beitu, ingo deuna da gauzatxo bat. Ur pixka jarriko deu hemen, eta horre ingo deuna da gurutze txiki bat txortena dakan lekuan, bale? Gero, irekin txiki bat emango dio, eta irekin da gero, errez zurituko dira, bale? Orduan, inberdiozuna da beitu, Hartu labana txikila, eta inberdiozu hemen zulatu, baino ez bihotzea iritxo. Bakarrik azala bezala beitu, Hola iten dezu, suabe, beitu puntxakin igual, txak, eta txak, bale? Gurutze txiki bat horrela, eta horre lagunduko dio, gero azala bertatikan irikitzeko, bale? Osa, da nahi horiin, eta ni jungo nauk, hemen gainuntzekoakin, bale? Bueno, zenba gauzak harrituzu? Ni junitzanean area izateko, txapela batzuk, galtzerdi batzuk, funda batzuk zenukaten ebai botan barron sartzeko, baina, zenba gauza, ze txukuna, ze polta polit eta ze txaketa ekarriak, Hala dek, urteak egon gara ikerketa hauek egiten, eta azkenean ja lortu dugu, euneko eunean Euskal Artileko euna sortzea, eta eun horrekin ja ikusten dugu zenbat gauza eratu daitezken. Eta posi gaude egia esan lortutako emaitzekin ze aukerak zabaltzen dira. Bueno, eta kontatu dugu Muturbetz proiektutik zetorrekera historia hau, eta nola ziguan hau dana, eta zertan datzan historia? Guazi ginen ja duela 6 urte, eta nahi genuen Euskal Artilea refusa bezala tratatzen zen, eta gure helburua bazen lehen gaia bezala bihurtzea, edo. Eta horretarako egin behar ziren ikerketa asko, izan ere Euskal Artilea industrian ez da inoiz ekoiztu, eta horretarako makinak bizkat prestatu behar dira, eta hainbat ikerketa egin behar dira, eta horretan gabiltza. Azkenean Euskal Artilearekin emaitza berriak sortzen. Eta esan dekela inoiz ez dela erabili, garai baten galtzerdik egiteko eta gauzak egiteko erabiltzea, baina goen dela zenbat urte ja lagazan erabiltzea, o inoiz ez da erabili? Erabili betidanik erabili da, urtetan zehar, mendeetan zehar, eta baina bai gertatzen zen poliester eta nylon eta lako tejido sintetikoak sortu zirenean, artilearen bilakaera behera egin zuela. Eta gero, artileen barruan, badaude ezaugarri desberdinetako artileak, eta orduan gurea beti deusestatzen zen. Eta Txinara esportatzen zen, baina Txinak heldu zen urte baten ez zuela nahi, artilerik, eta ordutik aurrera errefusa izan da. Eta zehatikan lagazuan erabiltzia, zer gertatzen beste artileen gatikan, zer desberdintasun, baseket nahiko gogorra guala, Gure artilea, azteko ardi artilea. Gure artilea hilea gehiago da, ez da artilea erabat. Eta orduan bere fibra edo nahiko luzea da. Eta orduan horrek baldintzatzen zaitu helburu batzuetara heltzeko, ez? Eta beste artile batzuk heltzen dira lehen hau. Baina bai gure argudioa edo gure diskursoa bada esatea artilea eren ezaugarrien araberako artikuluak sortu behar ditugula, ez? Eta lortu baldin badugu halako artikuluak egitea, posiblea da Euskal Artilearekin ere lan egitea. Oso, na. Ni noiz izan diate beste historia zagoko dozoietako batian, indegu artileakin, da gaina artilea itinte naturalak bota, eta gero, ingen ditun, molde baten gainen jarri, zorro batzuk bezalain, gero utzi, ondo zanpatu xagoiakin, eta gero, lehortzen utzi, eta ja gelditzen zan. Hori da. Baina zuekin desuna moda bihurtu, ia, artista. Ez genekien mundu honetan heroiko ginenik, baina azkenean tejido hau lortuta, ikusi dugu modaren etorkizunean gaudela gu ere. Izan ere azkenean hemengo produzioak nahi baldin baditugu, hemengo ekoizketak eta hemen josi, hemen zera, dana egin, horretarako behar dugu ere hemengo lehengaiak izatea. Eta lehengai bakarra momentu honetan Euskal Artilea da. Bikain, eta Artilea Muturbetz proiektua esan dilauna, historiadek karrantzatik anzatoztezue, karrantzan dakazue zuen baserria o zuen ardilak, eta Muturbetz desberdinak zeudek latxa ardien barruan, baina zuena dek karrantzakua, ez da? Hori da. Zehola
Galzorian zola, ez da? Euskal Herrian ardi arraza desberdinak ditugu, eta Karrantxan daukagu gurea propioa. Herri txiki bat gara, baina arraza propioak ditugu. Horrek esan nahi du nola lan egiten zuten gure arbasoek, ez? Eta horren arira, esan duzun bezala, muturbeltzak izan daitezke latxak, baina ere Karrantxakoak. Karrantxan badaude muturgorriak eta muturbeltzak, latxan bezala. Eta muturbeltzan barruan, ze berez berdintasun eukiko beste muturbeltz batzun o beste ardien artian? Berezitasun morfologikoak ugariak dira, baina batez ere ezaugarririk bereziena bada burua dauka kakotxa. Ez konkorra, baina bai... Eta latxana da zuzenagoa. Hori da ezberdintasun handiena. Gero animali handiagoak dira. Nire irutizetan nahiko handiak dira. Hanka luzeagoak dituzte. Baina azkenean nola egokitu dira gure klimara, azkenean ezaugarri antzekoak dituzte. Esnetarako ardiak dira, eta artilaren ezaugarriak dira Euskal Herrian bizi irauteko. Azkenean ardiak kalean daude, eta kalean euria egiten du, eta hotza egiten du. Orduan artileak babesten gaitu hortaz. Horregatik artilearen ezaugarriak bideratu dira pizkat uretarako edo... Horregatik latza eta gogorra eta euskalduna, Hori da. Vale. Eta bueno, gaina izan dekena, Karrantzan ze berezitasun deken, da kasuela, bertako beia, bertako txakurra, bertako arraza motak, ez da? Enkarterretan gure eskualdean, gertatzen da datu kurioso bat, ez? Daukagu, bertako arrazen kantitate edo handiena da, Europa mailan. Beraz, gu daukagu esan bezala txakur propioa, ardi propioa, behi propioa, eta gero ere, enkarterriko astoa ere badago, eta gero Euskal Herrian dauden beste, Euskal Txerria, Euskal Oioak, eta horiek ere, baina izatea animali horiek herri txiki baten, ez? Importante da guretzat, ez? Ona. Eta hilo, izi askin nungoa, Karrantzan bizitzeko euskera oso ondo, egiten de garea, ibili naukenian kostatu, itek euskera ondo, bezalako euskera txukuna topatzi, ez da? Bueno, egia esan, Karrantza, euskalduntzen ari den herri bat da, euskaldun zaharrik ez dagoela, eta baldin badago da kanpotik etorria, baina, euskara galdu zen aspaldidanik, eta berreskuratzen ari garen kontu bat da. Nik zaian hasitutako naiz, eta gero Euskal Herritik ibilitakoa, baina, euskara txukuna oraindiko betxeke dago. Txukun ibiltzea, izi, oso txukun. Ikusi zue, hemen, beitu, ez dia asko emer, ez dia egozi bihar. Beitu, hauek egon dia hemen 2-3 minutu, eta beitu, ia behaiek bakarrika nola hasi dian azala ateatzen. Ikusiek, guain, landu alizateko, ingo zetena ura ukendu eta ure pela jarriko ziet, bale? Eta hasiko haiz zuritzen. Esan bezera ure pela botako ziet, eta bitartian jungo gea, jatetxe batea, Galipan jatetxea. Eta ikusiko zue, hauek arkumia erabiltzen due, eta zer nolako errezeta txukun egin duen, arkumiakin. Guazen erreportaira. Kaixo Joseba, ni Xabier naiz, hemen Azkoitin gaude eta gaur erakutziko dizut gure jatetxea Galipan. Zergatik Galipan? Gu lau bazkide gea, oindala 4 urte etorri gea, eta Venezuelako gea. Nian jaiota, han bizita. Nere gurazu oso gazti juntzien area, bisek, nere aitatan ere ama Azkoitikue, aita Azpeitikue. Han Venezuelan bizigean lekun, Galipan izenazun, mendi bat zan, mendi alto bat, eta justo atzeko aldin Caracas zagon. Helburu batekin etorri ginen, zan, jatetxe bat o taberna bat montatzea. Eta hasi ginen pixkanaka montatzen, pixke bildur hori gauka ginen, jendie nola hartuko zigun kanpotar batzuk etortzen ziena herri txiki hontat, baina egia esan da oso jende beru da, oso jende goxu da, eta oso ondo hartu bebe guri. Hemen eskaintzen dugu goizeko 10:00-tatik tarta goxo batzu, gaietak espezialak, oso ederrak, eta betiko pintxuk. Eta gero, aztegia gero rasixukin, gero bazkaixek, karta motza daukeu, plato batzukin, eta gero gabetan aurraukitzen dugu karta osuek, eta baitaren, nola auta berni da eta herrixen bertan daukeu, aukeran egin unen hori bokaiu eta hamburguesa baitare aukitzeko. Galipan ezagutu dugu, orain jungo gea, zukaldera, ezagutzera eta platertxoa egitea.
eta gaur egin berdeu arkumia erregozia. Osagailu berditu duguna, izango zen, lehenengo aragixe, arkumie, jazatitute daukeu, tipula, gero ardo beltza, zaldie, aragixen zaldie kasontan, portobelo, pure patata eta azkeneko tokia perrejile. Bueno, olizu jarriko deukazuelan, eta hasiko gea prejitzen. Arkumia alde batetik eta beste aldetik egitea. Neiko azkar, pixke bakarrik kolore hartzeko. Gurek motako zukaldaritza izango zen, Euskal Herriko jateko tipikoa. Eta, bueno, gero sartu deu, Venezuelako plato batzuk, adibidez arepa, baitare aukeu, tekeinu. Ja ikusten dezuten bezala, ja zatia pixke ja markaute daude, oza kolore hartuta, oin atatzen jongo gea pixkanaka. Eta gero, olizo bertan tipula botako deu. Tipula juten da bitarten egiten, pixke portobelo jungo gea, mozten, erdi batzen. Ni zukaldean hasi nintzen, nere gurasun zukaldin, hori dan ere erakutsi zin. Tipula pixke duraute dago, eta oin hasiko gineke, arkumia zartzen hemen, zatika-zatika. Ardoa botako dugu, eta gero zaldie bukatzeko. Oin tapa oin berdeu, pixketin, hasi arte irekiten. Eta orain hasiko gea, portobelo ja prejitzen. Arkumia bukauta gero, hasiko gea ja portobelo jartzen. Ella dana eginda dago eta orain hasiko gea enplatatzen. Arkumia ja bere portobeloakin. Eta bukatzeko ja pure eginde daukeu. Konsistentzia pixket auki berdu, ez geratzeko zaldaba bezala. Eta bukatzeko gure toke espeziala beti bezala perrejile freskue. Bueno, Joseba, ja gure platoa bukauta daukeu. Nei dezuni etorri, hementxe Galipan jatetxean, Azkoitin. Venga, gero arte eta honegin da, aio. Aupa, Xavier, eta gora Azkoitxi, aupa lagunak, ze plater txukuna, Sekulakoa, Ona, eharra itxura, Bueno, gurean jarraituko jaulanian, oso ondo, jarraitu olako gauza txukuna egiten. Bueno, hemen inbiar deuna, hau egosten dakau, zuritu inbiar dizkia hauek, bale? Primeran. Zuritu, jarri txazu hemen boltxo batian, eta gero lapiku hortan bertan olioa jarriko deu eskaia, eta oreganua, ja berriro astu inaukela ia. Ia bakarrik ateatzen da. Ikusezu zeharrez ateatzen da, Baina hori, 2 minutu, bestela ja gero, eta ikusezu marrare justu den behar da, bestela ja zulatzen dezu, eta ja pepitak eta dan ateratzen dira kanpoa. Bueno, bagoaz, txerek itxarraka, nik hemen ingotena da, iragatzire hemen soja jarri deuna martxan, hartuko etonea, eta kenduko jau soberan dakan salda, bale? Bueno, eta mutur beltzen, ez dezue bakarrikan artiliakin lan egiten, beste hain gauza egiten dituzue, ez da? Bai, gurekin bat datorren ezaugarri bat da, eta Laurita neskalagunak arte mundutik dator, eta orduan ikusi gendun Europa eta mundu mailan zirela arte egonaldiak, ez? Non artistak baten ziren leku batera, bertako ezaugarriekin edo egoerarekin lan egiteko. Eta guk ikusi genuen aukera polita, karrantzari buruz hitz egiteko. Guretzako azkenean herriari buruz hitz egitea oso importantea da, eta gero beste pertsona baten ikuspuntua jasotzea ere importantea da. Eta horregatik aukeratu gendun, ondo bizi arte egonaldia sortzea. Ondo bizi arte, bale. Ondo bizi deitzen diogu, badakizue hori kontzeptu hori Latinoamerikatik datorrela, eta bueno, filosofia horrekin bat gatoz guk gure etxean, edo bizitzeko moduan, eta orduan erabaki gendun izen hori zabaltzea. Eta hori, artistak etortzen dira gurera, eta artelanak osatzen dituzte, txekoekin eta karrantzako hartzaiekin batera. Ze ona. Eta ber, ze artista mota iritsituko, ze gauza mota indituzue? Jo, esate bateako, bueno, ez dakit momentu hona den, baina hemen esate bateako nintxak osatu zuen... Horre beru ematik ez da? Barrutik, aprobetsatu izan dugu, hau serigrafiatzeko da artista baten lana, ren izenburua, eta berak egiten zuen arte sonoroa egiten zuen, eta egin zuen pizkat elkarrizketa desberdinak jaso, hartzaiekin batera, eta hartzai batek esaten zion askotan, hemen ofizio hau maite ez duenak usten du, ez? Eta berak erabaki zuen izenburu hori erabiltzea. Gerora ere etorri dira, orain nola artilarekin lantzen ari gara, etorri dira artista testilak edo, eunarekin lan egiten duten artista desberdinak. Eta artilarekin artelanak ere osatu ditugu. Tope aizeate, Bai, bueno, zaiatzen gara pizkat... Eta earki pasako zuen historia horietan eba ez da? Jendia etorri, bere ikuspuntuak bota,
Dantzap eta musika pizkate bai jarriko zu, ez da? Hala da. Bai, guretzako arte gonaldean momentu importante bat da, gastronomiarekin lotuta dauena, eta egiten duguna da, hartzaien eta artisten arteko baskaria. Eta baskari horretan egiten duguna da, Karrantzako jatetxe batean, osatzen ditu, 6-8 plater ardiarekin, vamos. Eta esate bateako baiaz jan genuen risotto de oveja, ez? Eta, zegoen itxel. Izoskia, ardi gaztakin, eta hori momentu polit bat da, izan ere jai giroa, imentzen digu, gure arteko kohesioa eta lana bultzatzeko, edo, ez? Digo, atzena, gara junginan ezin genuen nola gazt, kroketa batzu gaztakin ardi gaua zegoen azitxau duen, mundiala. Bueno, ze musai aiz horiekin? Pare bat falta zaizkin, eta listo. Lasa ibili, txio persikan, Nik hauekin jakungunak bolatxuak iten, eta esan dizueten bezala, ingoitu bolatxuak, irinetatik pasako ditugu, eta hor lagako ditugu, pixkat zurgatu dadin irineta. Hemen, pixkat ezetuta zeon. Bakizu bota iot, hor nekan ogi xeetua, pixkat bota indiot, bale? Vale. Pixkat lana ondoa inalizateko, bale? Gogortasuna pizkatu. Gatzik ez zio bota, zeatikan soja bota dio, eta bakizu soja bere gatza puntua asko dakala, eta horrekin jatxukun gehatukoa. Primeran. Bueno, eta zenbuz, Bueno, ni daukat, oparitxo bat zuretzat. Benetan? Ekarri zut, gure produktuekin egindako oparitxo bat. A ver. Oin ez dakit eskuak nola izango dituzu, baina... Guantxe zikinaz eskat, Baina hemen gusten dizut. Garbituko izkiat guantxe bertan eskuak hori dikitik, gaber zer da honor barruan. Nola esan zure neskalagunan izena? Laurita, hori da. Eta gume txiki bate baizen, unketen txikia gainarea junginean. Irurtekoa, lur, primeran. Vale, irurte inditu ja. Junginean txikia gozan. Hori da, bete barik, baina hau da hontan bete ditu. Eta da, guerrera tope. Oia, ama, ze gauza txukuna, ez da? Ona, diruz bete berdiat, ez da? Hori da, bakizu, sosa duenak kontatu, baina posa duenak kantatu. Vale. Gehiago gara, kantatzearen aldekoa. Kantatu eta kontatu, bilak ite maituko beto. Zego txukuna, tamen barruan, zuen muturbels, sustatzeko elkarte agroekologikoa, artistiko eta kulturala. Ona, Joseba, ona. Bueno, hor jarriko ja bestiak inbaten, baina aukion nik eramango jatetxea, Hori da. Vale, ona, eskerrik asko. Eta hor geharkizion muturbeltza nola dakan konkorra hola txak, ez da? Bai, marrazkian markatuta dago. Bikain, eta bueno, gauza hauek, guantxe hemen ikusten adiken baten nahi baik horietako bat etxia iritsi alazi, o zuen gana jun, o nun topatuko guko momentuz salmenta zuzena albidetzeko erabiltzen dugu, zarea, Instagramen daukagu publikatzen ditugu kontuak, eta gero daukagu gure webgunea, eta hor denda dago. Eta denda hortan, muturbeltz.com. Eta bertan gure produktuak erosteko aukera dago. Eta etxeaino iristen dira orduan. Bai. Ze ona, bikain ona. Bueno, eta Laurita jarraitzen du bere bizikleta horretan artilia egiten da dana, Bai. Bakizu gidatzen ez duela, orduan bizikletan ibili behar. Hori, kontatu jak, zuek gaina sinaten bizikletaz ibilbide mordo bat iteko, bideiak iteko, eta bizikleteruak zeate, ez da? Bai, oin lurrekin, alabakin, txikitu dira bidai hoiek, baina eta baserriarekin ere, ezin dira inbestegi, baina bizikletan bidaiatzea asko gustoko dugu. Guretzako bada, nolabaiteko, ezagutzen dituzun pertsonen artean filtro bat, modukoa. Eta ezagutzen dituzun pertsonak eta dituzun esperientziak bizikleta gainean, askoz ere niretzako interesgarriagoak dira hotel batean baino. Lasaiagoak eta ikuspegi gehiagokin, eta noa izan ditu nire bidaia eharrenako, nun ibili izan zeate? Agian gehien gogoratzen duguna da Korsika. Korsika egin genuen irla osoa bizikletan. Igual gogoratzen dugu hori ere nahiko gogorra izan zelako. Aldapa ugari ziren, eta higo bar genituen guztiak, eta bueno, lehertuta... Dunen muga izan zan. Ondartxetara altzen ginen, vamos. Ondartxa besarkatu nahian. Vale. Baina guztu da. Eta gero egin ditu gehiago, Menorka, eta horrela, saiatzen gara ere, uda partean egiten, eta aprobetxatzen ere, Ondartxa eta... Beizak, hemen gauza tingo jauna. Hemen ingo jauna dek, ura kendu, eta emango zioten hemen behitu, iten diotena da, hemen ur pixka gelditukoa, eta ur hori juna arte, emango zioten hemen egurra pixkat. A ber,
Eta lehorra usteko lapikua imengo jot bero pixkat, bale? Bestela olio botatzen badu eta ur pixka gelditzen bada saltauka hasikoa. Eta gero hor, guain hasi zaite hemen, eskaian ostuak bota honea, eta erromero pixkate bai, bale? Eta gero oregano, eharra dakandik oregano eta erromeroak inoen buruan, Ketzein sartuko zer da hon, letxe. Eta, badakite bai, gero, ardiekin, artile erabiltzen nahi izatela, baina gaztak egiten dituzue, ez nia jetxi, ez dakiz agarrondok eta bazen dituzten, ez da, jarraitzen dezu hori guztiakin? Bai, azkenean guk gehien bultzatzen duguna da, artzaintza nola ez, baina baserri mundua. 20. mendean galera eta irabazi asko izan ditugu, baina agian etorkizunean gehien gogoratuko dena agian bada baserriaren galera hori, ez? Nola baserri mundua edo bizimodua galdu egin dugu, eta guretzako oso importantea da hori egiten jarraitzea, jakituria horiek ez galtzeko, eta belaunaldi pasatu alizateko. Eta bai, egiten dugu, egiten zena gurasoek egiten zutena. Zagarrondoekin eta zagarrekin, zagardoa eta zagarzukua, eta gero hori, hortua, etxeko tomatea, etxeko lekak, etxeko indabak, eta hori gero ere ardiekin gutxi ditugu eta gazta gutxi egiten ditugu, baina daramatia zeiun. Zenbat ardi dazkazue, hartzai batek ezin du, esan zenbat. Hori, gutxi gora bera, berrogei bat. Hori da galdetzia zenbat diru dakazun. Hori da, gutxi gora bera berrogei bat, gutxi dira egiteko gazta. Lehortu zaigu, botako dio bolilua, eta guen, bota pixka gehiago, bildurri gabe. Beldurra nion, bota lasai, bota, zapore goxo emango diota. Homen, botako dio oreganua, vale? Oneri dio bota oraindik, Honea bota, ja. Vale, perfecto. Bota de zuzenian bertara, eta guain bai jarri behar deu da konfitatzen, orduan inbiar deu, zu basuan, lasai juteko, vale? Bestela prejitzen hasiko dira, eta hori ez deunei, nahi deu lasai jutia. Vale, oso ondo. Eta hemen ingo deuna da, barroa sartu, eta nola pixka bero daun, kanpuan, lasai. Vale, guztet hemen pare bat urtanta erori diala, eta horri aizaigu hor triskantzaiten. Eta hemen, hau ere barroa, hemen behitu, horrea vuelta eta vuelta mango dio, hauei, eta ja, hasi dia itxura hartzen. Inbiar detena da, hemen, aterako ditugu gure endibidatxuak, eta labea sartuko ditut gurin pixkatekin erretzea. Eta hau, erditik moztu, eta labian sartu gurin pixkatekin, Ia egosita daude, baina nahi ditugu pixkat lehortzia, baina ez asko, Pixka, puntxu bat lehortzia eta listo. A ber, hauek hemen, horrela erditik banatu. Nahi nien pixkat igual, batzutan, gehiagik lehortzen badia salda pixkatola botatzen zaie, baina hauek xamurra geratuko dira horrela Vale, bat, bi, hiru, eta lau. Ona. Eta zuek baserri da, baina zuek, Laurita beare bai baserritarra zan, bea nungoa da, bea kanpukoa zan, Euskara ze bai ondo iteu, Bai, hasia da, bai. Orain euskaltegian dau, eta, ega atera bidean, edo hori. Bai, Malagakoa da, eta Euskal Herrira etorri zen ni ezagutu aurretik, beste gauza batzuengatik, eta hemen ezagutu ginen, baina bai, euskalduntzen ari da. Eta euskara bultzatzen duen horietakoa da, bai. Ona, txukuna zeate. Vale. Eta Karrantzako historia hori, zuen nolatan juntzinaten Karrantzara, zure, esan dezu? Azkenean urte asko naiz kanpoan, beti gaztetan eta etxekoa ez nuen maite, izan ere lan, eta parranda pizkate bai, no? Hori da, hori egiten nuen, eta 30 urtekin edo gutxi gara, bentsa molde aldatzen hasian nintzen, eta erabaki nuen nik baserri mundura joatea edo nolabait, eta beldurra nion Karrantzara joateari, nahiko urrun dago Bilbotik, eta hor banuen nire bizimodua, nire lagunak eta zera, baina Lauritak bultzatu zidan ara joaten, eta hori lehen da bizi joan nintzen ni bakarrik, eta urte batzu geroago bera etorri zen nirekin. Eta guantxe hortik ez diateatzen, ez da, Ni behintzat, ni ez dut nahi mugitu. Primera nau, herri bizimodua desberdina da eta gustoko dut. Bikain, ala bihardik. Bai, baserri mantatzeko herriko bizimodua gustatu bihar zaik, ezta? Bai. Bueno, hau, labian sartuko ditugu, eta hau 5 minutu egongo dira, eta tea ingo ditugu, bale? Da egosita daude, horrela txukun, gatzik ez dio bota, Piper pixka bota dio, zeatik nola geho gazta urruina botako dio gainetik, horre bere gatza puntu emango dio. Hau, ja, hasi diala prejitzia utzi du, eta berriro jarriko ditut hemen zutan,
Bueno, eta hemen gabiltzanez, esniakin gora bera eta aberekin gora bera, joango gea Leaburura. Eta Leaburun dago Mala baserria. Eta Mala baserrian indigue gaurkoan, 100 arroz esnia. Beitu zetxukona. Apa Joseba, hemen gaitzuk Luisa eta Jokin, Malako familiko pareja, egungoa, hemen gatzek Leaburun, Mala baserri. Eta gusto guztiz eakutsiko izeu zer egiten dugu. Mala marka sortu zala 25 urte aurten die. Guraso gutzi zuen eta nik relebo hartzea erabaki nun, esne behi egin nun, eta barne kritika bat banaukan, ez zote zan bide egoki markatzen nahi. Hoi horrela izanik erabaki gendun alginunen eraldatzen astea. Produktu naturalak egitea, lehenagore egitea zara, gure gurasogola ezautu ginen, azokatan saltzen eta produktuak. Ustez osasuntzua da eta hortan apostatzen dugu. Mala baserriak histori bat ezun. Irakurritan egon, periodikotan dagoela, duela 300 urte ospital bat izan zara eta hola ez da. Eta duela 4 bat urte hola, pertsona batek deitu ziten esan ez, baldakik Mala baserri 1961 existitzen dela eta dokumentu daudela. Templarion garaiko histori bat, eta beha baino aurresogo edo paralelo neontzinak ospitalariok horiek sortutakoa izango zala. Gero Mala izena hebreoz esaten dute dela suabea, bigoina, laguntzekoa, ospital bat eskaintzen duen hitzaldi ez. Gure behia die frisoia gehien bat eta dakau jersei kopuru txiki bat. Egunen gutxi gora bera 1800-2000 litro esne biltzen ditu. Eta gero behietaz aparte mendian txerriak azitzen ditu. Eta gero saltzen ditu azokatan eta dendatan eta Bilbon geuria merkatu edeitze zaion denda bat iriki ginen. Saltzen ditu bertan Euskal Herriko produktua bakarrik eta oain dakegu beste proiektua Donosti. Denda kozkorra, supermerkatu txiki bat, non salduko ditzen Euskal Herriko produktua bakarrik eta puntu fuerta nahi dugu izozki saltzeko puntu izatea. Malako historia pixka deakutsi dizet. Oain, Luisakein ikusiko dezue gaur egun tokatzen dan arroz esnea nolaz egiten da. Gure arroz esnea egiteko eskala txikian azalduko dizkizuet osagaiak. Izango zen azukrea, esnearekin batea botatzen dioguna, urtzen jundainez, eta kanela. Eta gero, behin esneak irakiten duenean, botako genion arroza eta fruta. Guk ez dugu aromaik erabiltzen, guk fruta erabiltzen dugu. Hau da, limoi fruta. Azalak kendu, birrindu eta limoia da. Lehen ikuluak jetzidan esnea ekarri dugu, erdiko tankean daukagu, gaur goizean jetzitako esnea, esne berria, eta hortikan jaisten datu goietan eta hemen egingo dugu pasterizatu. Gure produktu guztiak egiteko esne pasterizatu erabiltzen da. Arroz esne egiteko azukrea bertan botako jogu. Hola, urtutzeko denbora gehiago izan dezan, pasterizazio prozeso bat da. Esnea berotzea eta gero oztea, bertan egon ditezken bateria guztiak hiltzeko. Mikel da hemen ekoizketako arduraduna, eta Mikelek ingoitu osagai guztiak bota eta tapa itxi eta arrozaia egosten jarri. Arroz esnea ja egosi da, eta orain hasiko gea ontziratzen. Lehenengo bagoian jogur ontzia bihurtzen du, bigarrengoan bete egiten da, eta hirugarrengoan ja egiten du, seiatu, data jarri, eta ja kamaran sartzeko presa saltzen da. Probatuko dut, nolako atea zaigun. Oso tekstura ona azaldu du. Limoi eta kanela usaia ondo antzemateia, eta azkenik, zaporea. Aparte, produktu gehiago ekoizte ditugu, hemen Malan, bagaztak, erdiondua eta freskoa, jogurgama, eta izozkiak, eta txerrikiak, ontziratuetan, eta granelean, urdei azpikoa, eta solombu bikainau. Joseba, hemen Leaburuko Malatikan, hauxe da dukagun guztia, bakarrikan falta da etortzea eta probatzea. Hemen txaitxo ingo zaitugu, nahi ezunean etorri, ondo izan, agur bat, eta musu bat.
Haupa Luisa eta haupa Jokin. Eta Mikel, ire ba ikusi jago regurrian, zelan txukuna, Eharra iten dura. Ni arroz ez nahi, ja, dastatzeko guakin geldituten. Inoiz ez dastatu, baina zenbat jogurra jandeun etxian zuenak. Eta zenbat gaztata harta, iten deun guk, bai gure obradoren eta bai jatetxen, zuen gazta freskuakin. Oso gazta txukunak eta lan txukuna. Oso ondo. Bueno, gurian jarraituko deu, eta zuek horrela jarraitu. Eskerrik askolako produktu gitagatik udan noi. Bueno, hauek hemen konfitatzen edia txirriki, baina ja batian jarriko bestela desein ingo zaizkiu tomatiak, Igual batian, igual hemen txeuzit, ja bere beruakin ja bukatuko dira egiten. Hemen bai dazkaunak, gure endibiatxuak, betu ingotena da ja, haure bai itxali, eta horrela jarriko dugu. Irikita utziko ditugu, bale? Eta bueno, hemen inbiar deuna da, gaztan saltxa. Gaztan saltxa martxan jartzeko, hartuko ez kuiatxua, hartuko ez sartaitxo bat, eta martxan jarriko naiz. Aldiak iriki hau nahi bai gazta, iriki gazta, hemen jarriko egurina, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta Joseba, hau da nahitek baserrian lan mordua proiektuokin tope zabiltzate, baina ire hogi bidia, irakasla izela, bai, ez da? Bai. Denbora dakak daneako? Bueno, izan beharko, Bai, azkenean hilabete bukaerara heltzeko edo jateko, irakasle izan behar, Hori euskeraz badaude bi hitz horretako, Lana eta beharra, irakaslea beharra duk eta lana gustatzen zait. Claro. Eta azkenean orain produktu hauek ditu, baina urte asko egon gara ikerketaren atzean, eta zailtasun ugarirekin, eta ez da erraza izaten, orduan irakasle lana ezin utzi bitartean. Claro. Baina ideia egun baten zertan irakastek? Heziketa fizikokoa. Bai, egia zan gustoko dut, Pozik noa ikastetxea, ze azkenean ere nire... Aizez aldatzen deke bai, ez da? Hori da, beste lan bat, beste erlazio batzuk, gazteekin, eta gazteekin ibiltzea eta herriko gazteak bultzatzea beraiek libre egoteko eta izateko. Nune aiz irakasle, zei eskoletan? Karrantxan, aurten egokitu zai Karrantxan. Ze, ona. Bai, banau publikoan lan egiten. Vale. Eta, bueno... Zemat urteko gaztiekin abil? DBH-en, 12-16 urte arte. Vale, kaso iteie? Bueno, danetari dau, baina bai, ezin eskesatu. Herrietako gazteak desberdina dira. Bai, beste gauza batzu dituzte buruan, bai, mugitzen dira asko, eta baina nahiko niretzako onak dira. Niretzako onak dira, orokorrean. Eta adibidez, lehen hon unibilitzan, osea, egokitu zaileko askotan, Barakaldon, Basaurin, Portugaleten, eta gero egon naiz ere 6 urte pribatuan hasi nintzen, 6 urtetan, San Beatorren, eta hori utzi, eta publikora pasatu nintzenean, eta gero urte baten utzi nuen irakaskuntza, eta joan nintzen hartzai eskolara, ikastea pizkat hori gazta egiten, eta pizkat manejoan. Zedentzi bat eskatu guan, eta gero voltatu gaiz. Hori da, bai. Vale. Eta posik, egia zan esekulako esperientzia. Bai, ze gazta egiten azkenan etxeko gaztak egiten ditun, eta orain pizkatu. Bai, ikutu profesionala eman, eta pizka... Hori da. Hombre, hemen bizitza guztian gaude ikasteko, eta ni esaten, zeo zertaz gehiago dakizun nian, konturatzea gutxio dakizula, eta esaten, ikatzi, horrela zen badakaun ikasteko bendikan. Horrela da. Nire, bai, zukaldian, da beti errez eta berrik, eta beti gauza berrik, eta... Baina grinakin ikasteko, zertako gaude bestela, ez da? Hori da, azkenean ikasketa prozesua da, zera, adrenalina, bizkat, eta hori behar dugu, pertsonok behar dugu, hori, beti gauza berri Joseba Geanak bai bentsat, Hori da. Ona, bueno, hemen, zeu zaigo xua dakan, Bai. Egarra gazta. Bueno, ingo deuna da, sala pixkat, Ez asko. Horrela, xe. Nahiko nekin kenduta nahiko. Hola, hartu, lau pusketetanin. Eta hau, gaztatu inbiarko jaun, no, Joseba? Eldu pusketa. Ez etxe zizut esango, Barroa. Gaztasalea zea? Bai, asko. Erra ziok, Bai, ederra. Oso goxua. Oin gazta urdina modan jarri dira, eta... Ez que erra ituk, Bai. Ni asko guztara zaitik, gaina. Niri asko ere. Bete iteie haua, bete, no? Bai. Oso goxua. Jonitzan behin, bai, zenek intzin gazta urdina, Aritz Gamboa esaten duzu. Bai. Arek intzun gazta bat, eta gero jartze zioen, bertako
bakizu nola oiuelo, bueno, orujua nola ateatzea, orujua asalak eta pepitak eta prensa eta gero ateatzen dianak. Eta ematen zion hori azal guztian, eta azkenengo masterazio ez dakit zehazki nola itezun. Baina horrekin jartzen zion, da gero hartzezun nola more kolore bat, eta zapore, ardo zapore bai hartzezun da. Erra proiektua, eta hori. Egongo zen itxel. Kistona zion, kistona. Eta baina hori gazte asko dao, eta ezera eta gauza berrikin, eta azkenean ezin da eta bekin gelditu. Gauza berriak berria. Idia Zabal egin duen lana Euskal Herriko gaztaekiko itxela izan da. Baina bai, orain gaude momentu batean homogeneizazio hortetik atera bargarela. Gazta mota asko daude eta hemen esne asko produzitzen dugu eta egin behar ditugu gazta ezberdina. Zorionez aukera hori daukagu eta hori erronka polita da, guretzako ere. Eta esate da, berritu inbeda eta jendia gazta urdina eskatzen o gazta xamurra, aldian neurrian eman inbiartzaio bertako jendiai, bertako produktuekin indako gauza ezberdinak. Bai, hala da. Itu zeitxura, hau ingotena da zua jetxire bai, bestela hau oso asko zukaldatzen bada fortegi gelditzea, Horrelaxe, gurinakin, behitu zeitxura. Hau organia bota, niba gainea, eharra geldituko. Bueno, hemen ingo deuna da, prejitzen hasi. Zukitezun gazta mota, ze gazta mota da? Behitu. Hasi nintzen egiten kesuko, karrantzako moduan, eta karrantzan gure garaian nire amamak egiten zituen kesukoak deitzen ziren hola, eta dira gazta oso txikiak eta pentsau gabe. Baina gerora joan nintzen hartza eskolara eta hasi nintzen probatzen Idia Zabalekin. Pizkate hori prentsatzen eta ondo hori suero hori kentzen, likido hori kentzen. Eta hori, baina oraino hartu naiz, onena dela pizkat bien arteko oreka hori mantentzea. Eta hori egiten saiatzen naiz. Eta ordu nire produktu propioa bezala eta ire ikutuak inerateko. Bai, azkenean beste zapore bat dauka eta ederra da. Eta ederra da hori. Zuen baserria ja hortikan laizter hasiko zate bizitzen, o baserritikan bizitzen, edo... Baserritikan bizitzeko... O bentsa zuen jateko eta sasoiko jateko. Momentuz etxeako ditugu, eta hori, darama 6 urte, baina oraindik ikasten nabil, eta jolasten jarraitu behar dut. Niretzako jolas bat da, eta orduan posik gaude hori egiten. Baina bai, egunen baten ilusioa egongo zen karrantzako gazta sortzeko, ez? Zergatik ez, zergatik gure zapore propioa ez mundura zabaldu, ez? Eharraek, ez que bertan dakazuen produktuak eta eharraek, Bai, azkenean ohitura hori esate bateako arkumea jaten da leku askotan, baina ardia ez. Eta karrantzan ardia jatea oso normala da. Beti jan izan da ardia. Oso normala izan da, eta sekulako zaporea dauka, eta sekulako jolasa ematen duzu kaldean. Azkenean gaude bilatzen hor zaporea ematen duen, ez daki zer elementu berri, eta gero gardin pasarra, eta ikusiko zuzen zapore mango joan, ez da? Egin zituen txemak indaba batzuk, ardiarekin, ziren itxelak. Bai. Eta hori, azkenean gure herriko produktuak berriz ere plazaratzea polita litzake. Dudi gabe. Bueno, eta dana ez izango lana eta proiektu, eta egun libretan da zeiten denoa juteaiz. Bueno, ja, oin nezea, pandemia eta gauza guzti hauekin gutxitu egin dira parrandak, baina bai, non zea hemen egin beharko dira, egiten ditugu. Eta noa jutezea li hoien bila, Bilboa lagun zarran bila, edo... Gehien bat zai aldera lagunekin. Baina bai, Bilbo aldera ere bagoaz, eta gero herrian bertan ere, egiten ditugu parrandak. Baina bai, eguneko parrandak, gauekoak... Bai, arratzaldetan, no? Arratzaldetan. Hori da. Gaina umia etxian eukita, eta bestia, ez da? Duela gutxi gonbiatu gintuzten, gozari batera, ez? Baina gozari egun pasatzen, Beitu, alakoak egin marko dira gehiago. Ideia hona, Eta zesan miernian adibidez. Parrandas aparte, etxekiak gustatzen zeiken o mendira jutia, o kirol pixkatiten deken, o pelikulak ikustea jun. Pelikulak, azkenean baserriko lana denbora asko eramaten nau, eta gero mendizalea naiz pillo, eta gero Laurita oso ondartza zalea da, orduan ondartzara ere joaten gara, eta hori, eta gero alabakin, denbora libra daukadanean, alabakin zeuz ere egitea. Oin bizikletakin gaude, oin bizikleta zibiltzea. Eta oin ja alabak eramaten digu denbora guztia. Eta no eramate izue, Hori, oin bizikletakin, ondartxara, mendira, jolastera parkera ere, eta alakoak, baina bai. Bigarrengoa noiz etorrikoek. Ez dakit. Hori beste kontua. Horretan emakumeak gehiago esateko daukatela. Amena, venga. Hombre, behek eukitzegu eta behaiek... Bai, sorionez. Iaizi. Bueno, hemen txegarriko jo martxan. Bueno, gaitu bukatzen hemen historia,
A ver, tomatetxo hauek, bai, dana jarriko ditugu hemen, bai. Venga. Soja bolak ez ditut dana jarriko, bestela gehiak izangoa. Hau ez itxura, Hauei bai botako diotela gatza pixka gainetikan, Ez dio bota, eta gaina botako diot gatza lorilla, ni tomatia gatzagin asko gustatzen zait, eta baratzako tomatia, baina gatza fina, bai, baina gatza krispixkatola, somatzia, hola? Hobe da gutxi hau, baina ona. Bai, oidek. Nei hori hemen etorri zan, dietista bat eta galde union. Bueno, gatza onakin, hau eta ni beti entxalade botatzi jo, eta aragilai gainetik, oarraiai, eta gatza finakin, ba, itende beste gauza, eta nik esan, bueno, eta bezen, gatza fina, hobetok ez baik erabiltzen. Eta esan nion, da zehingo ez gatza finakin. Eta esan zin, ba, sakarrontxe bota. Vale. Zeo zerratik esango zuen, azkenean... Errefinatua dalako, eta azkenean, ba, bueno, errefinatua dian gauzak, ba, ez dia aproposenak izaten gure osasuneako. Eta harrak esatezun, txarra bota eta ona nahezun dana jan. Eta esatu, gatza ona nahezun dana. Inu zenek esan dizu gatza dana, bale? Ona erosiko dugu, tope jango dugu. Bueno, eharra indegu gaurkoan egu ahi. Bueno, horrela, hau gementxe utziko ditut, eta falta zaiguna da. Saltxa, eundoko gaztakin deuna. Eundoko gaztakin. Hementxe, hartu. Eta hau, botako deu, hemen gainetikan horrela, Bat. Iepa. Indigo gaurkoan erra. Arkumiak arri berruan, Eta arkume bola errak ingoen izkian, bai, Alde zuin hau, baina arkume bolakin, etxian. Egia da. Bueno, lagunak, hementxe dakau. Gaurko platerra, gaurko gonbidatua eharra txaketa, eharra historik itezuna, jarraitu horrela, eta... Ni esker. Goxatu, garrantzitsu nahi deketan, goxatu gauzak ondo atatzeko. Bueno, lagunak, ondo izan. Aio, pelaio, biar arte.